Bai, Anderren Navarrena García, Oñatiko Osasun Zentrokoa da, familia mediko laugarren mailako egoila da, gaurkoz, biharria espezialista izango da. Kontatuko digu hizkera zer garrantzizkoa den bizitza amaiera daianean. Egun hori, eskerrik asko biltzar honetan komunikazioan etxagatik. Bueno, eskerrik esan bezala naiz, familia medikoa bihartiko gora, indiko goilara. Baleia bete batzuk, biltzar honen berri izan nula gure osasun zentroan, inatik, Juan Jose Karianak komentatu ziguten, interesgarri izango zela ahozko komunikazioa bateitxia. Eta justo egunetan guardenukan, eta inatik pindatik afaldun. Eta gaia komentatu zian, eta bueltak hasi zitzaien ematen, zeri buruz zitzaien zaten eta zeri buruz komunikazio dut batin. Gara hartan zerrikalari horretan proiektutan nion, azte gustatzen zaizkit eta bueltatzen moren dizkiet, eta Mark Tauber personatuko aditu baten konferentzia bat izun. Konferentzia bat esan, zainketari horren inguruan, egon behar komunikazioari buruzkoa. Eta tal konkretu baten, lenguaia edo izkera motak berak kritikatu itxez ditun. Eta nire nahi da, zuentzako hausnarketa bat izatea. Orduan nik plantatuko ditu lau izkera mota edo lau lenguaia mota desberdin, eta, zuek buruan bueltatxo bat dena. Lehenengo bat izango zen, izkeran gitarra. Zenbat alduz, jotzen dugu topiko horretara, erraixa ematen du ez, zeinketari garritara eramaten duten gaitza edo egoera, gatazka batekin konparatzen dugu, eta nire ematen dugu, kriston izkera pila. Garaitu duzu, borrokatu zaitez, hausarra izan, kimioa hausarria zeraman, eta bere, horrean oso dago, baina zerretatzen dago guretan. Gurak irabazi edo galu duten dira. Nola ematen duzu berrutxar bat, borrokatzeko intentzioetan guztia ematen mozaren paziente batik. Imposible da. Galdu edo galtzaile sentituko da, baina momentuan bertan. Eta horrean, konferentziakan agertzen zen salu bat euskatu. Ez dut gura galdu zuen ere behi izan nahi, ez nazazuela galtzaile bat izela galatu. Bigarren atalean, berrogeita margarren hamarkadatik positibismo asko landu da, ikusi da gaixotasunen eramangarritasuna hobea izateko egokia da, baina klaro. Venga, ondo, kimioa ondo, venga, lasai pasatuko da, joa horrela, aurreko zimila erabiz, garaituko dugu. Eta gaixoak ez duten ageren? Gaixoak ezin dira abestizen ditu? Noski horiet. Orduan, momentu horietan, bakarra bat da positibismo hori. Zama da, eta zama hori aurrera ematea oso zaila bere egintzako. Laguntu dizaigun gaizki sentitzen, eta errangotezen noa, momentu guzti horietan. Hirugarren atalean, joku txiki bat planteatu nahi dizuet. Pentsatu momentu ez, zuen egirotzen. Pentsatu bat zuen ez. Batzuk bai, eta seguro, fuerontan batzuk horiagot. Baina komendetako bat zuen ez, lagun arteko baskari baten, edo luganteko baskari familia baten, zuen egirotzen alako ez dago da. Zelan nahi zuen egirotza hori izatea, azken egunak? Nola? Nola nahi zuen momentu horretan sentitu? Oain dela, bi hilabete eskaz, urgentzitara eta urteko dozen bat iristen da, minizia zeukan, oso agerratuta, eta egetzaren artean zegoen. Nik garbi ikusi nuen. Berak garbi zeukan, baina netzuten inotok initzari. Bere nemaztea sustarpeiakin, baina ikusten zuen, gainean zetorrena. Eta ganean galdutu nion. Aizu, pentsatu bat dezun ez, azken egun hauek, nolako alizatean dezun. Eta horren entzuzian. Eskerrak horrenik itzuleko gai dizela, eta zu galera hau guztatu dira zela. Momentu hartan, mina egindu, eta itzailetan hasi ginean. Amagoz munduko elkarrezketa izan, entzun besterik iraun. Eta ikusuzunean, bere azkeneko nahiak, bermatuko ziala, eta hori zerioa zala, lasai ditu zen. Orduan, hausnarketa hau inda hausatzen dizuet. Mesedez hitz komunikatu zuen ingurukoei, teknikoa bali badea, osasun teknikoak, familiarrak, lagunak, berdin da,
konfiantza duzuen edo zeinekin, baina hitzerin momentu hauei buruz, mesedez. Eta, bueno, azkenekoz, marrazki bat. Marrazki honetan, adierazten dena da, batzutan eriotzen ate horietan edo azkenengo egun, ordu, minutu horietan dagoen jende asko inguruan dagoen leheneko argazkian bezala. Gainean dago jende guztia, baina asko eta asko lehen aldean egiten. Eta, hori ere. Bueltatxo. Eta azkenekoz, beste paziente batek esan ziguna, dela gutxi etxe baten. Komunikan, bere esan duzen zen, oso batzuk zen dara, barreak edo gara, baina zuek jarraitu nirekin izketan. Zeratzera egin zen, eta hori esan zuek jarraitu nirekin izketan. Eta ez izketan bakarrik, biltzarrotan ikusten ari gara bezala ez, komunikatzen, marrazkian dago, eskua eman, egon, hori ere nahikoa dela. Eta listo, eskerrik asko.